Sanfermindarrak! Gora San Fermin! Eta meretzeko irailean sortua, Trikitens Iruñerriko plaza eta erromeria giroko taldea da. Urteetan zehar, belaunaldi askoren dantza eta festa giroko soinu banda bihurtu dena. Hasiera batean, hirukote moduan sortua, taldeak hainbat aldaketa izan ditu. Eta gaur egun, jatorrezko kideetako inorrez badago ere, espiritu bera bizirik mantentzen du, jendearekin eta dantzarako doinuarekin konektatzea. Trikitixa eta panderoa oinarri hartuta, jotak, porrusaldak eta jauziak eskintzen dituzte, baina baita punk, rock eta pop bertsio energetikoak ere. Kanta herrikoiak erritmo biziekin moldatu, estilo modernoen doinuak hartu eta publikoarekin lotura estua eraiki. Horixe da Trikitensen nortasuna. Dantzarako musika, festa ekiteko gogoa eta musikarien arteko belaunaldi arteko elkarlana dira taldearen oinarriak. Plazaz plaza, gauetik gauera, Trikitens ez da soinu bat soilik, esperientzia partekatu bat da. Saldu eta gero, erraldoiak dantzan daude. Aizu lagun atzotik zaudela, lo pixka bat egitea hobe. Atira kalera, drego batzuk atzera, zortzi egon da herri batzutan bedera. Edo amarko arriarekin txosnetan txarangarekin parrandan. Gora Iruñea, San Ferminetan jaian, baina borrokan urte osoan. Senidekide, kanta dezagun jaierriko jenalde, ez dut dadila mundu osoan. Gora Iruñea, San Ferminetan jaian, baina borrokan urte osoan. Gora gure iria, senidekide, kanta dezagun jaierriko jenalde, ez dut dadila. Gora Iruñea, San Ferminetan jaian, baina borrokan urte osoan. Gora gure iria, lagun senidekide, kanta dezagun jaierriko jenalde, ez dut dadila mundu osoan. Taldeak 15 urte baino gehiago daramatzaz plazaz plaza. Nolako bilakaera izan du taldeak urte hauetan? Nik uste orokorrean urtero mantendu duela desente bere identitatea, ez? Ta plaza batetik bestera, herritako jaietan, jotzen, erromeri identitate hori mantenduta. Nik uste batez ere igual bilakaera izan dela gehiago taldeekideen aldaketarekin, gizartean hor aldatzen duen orduan erromeriak ere bere aldaketak egin behar ditu, baina orokorrean beti saiatu gara mantentzen hori, eta hasieratik ona ez du ere kriston aldaketa eduki, ez? Igual, ez dakitze plazetan hasiko ziren lehenbiziko urtetan, igual orain batzutan plazaren bat pixkatan dixeago hartuko dugu, baina askotan ere herri txikitan, edo deitzen gaituzten herritara joaten gara. Ez da asko aldatu, behin hortan, ez? Zentzu hortan. Hastean? Nire kasuan, nik taldeko zaharrera naiz, orduan, hasi nintzenean taldean, hasieran zen
hirukote modua, orduan, pues, formatua zen txikiagoa, eta pues, poliki-poliki handitu zen formatua, eta pues, egoerak desberdinak ziren. Hasieran herri txikiak, pues, iaia trikipoteo moduan, eta ja gero poliki-poliki pues, eszenatokian eta formatua handitu zen ere. Hasieran 3, gero sartu zen perkusion, gero nik hasi nintzen basua jotzen taldean, orain ja gitarra da nire instrumentoa. Eta orain gazteekin agian aldatu da, esentzia mantentzen da. Baina gero orain gazteekin da modernizatu da, Bai, berrezkuratu da pixka bat estiloa, baina esentzia berdina da. Eta hori, herri eta aldugun eduan. bai. Zuen ustez, zer mantentzen da oraindik hasierako espiritutik? Espiritu osoa mantentzen da orain. Bai, baina tematika, abestiak eta hori, denborarekin joaten gara. Ateratzen da kanta de moda, egiten dugu, gutxi gora bera. Baina beti trikitin zen izaera da gure estilo propioa mantentzea. Ez dugu egiten kantak berdinak. Egiten dugu gure moduan, pixka bat. Zure ustez, taldekide berriak sartzeak zer eman dio taldeari gaur egun? Gaztetasuna, bai. Eta hori, beste ikuspuntuak, ez dakit. Nik ja, hasi nintzenean, beti berdina, gauza berdinak egiten ditut, baina orain gazteekin, beste gauza berriak edo desberdinak, orduan niretzat super bona da. Zure kasuan, ez dakit, ze uste duzu eman diola taldekide berriak, ez dakit lehenagotik ere ezagutzen zenun taldea sartu baino lehen, imaginatzut baiet. Bai. Ez dakit zu sartzerako orduan, ez dakit, eta imaginatzut zuk sartu zarenetik ere aldaketak egon direla, ez dakit ze uste duzun eman diola gaur, taldekide berriak sartze horrek taldeari. Nik uste alde batetik ematen diola bizitasuna ere, bai, ez? Azkenean, guztio bezala jendea zahartzen da, gizartea aldatzen da, eta orokorrean ikusten, edozein mundutan, baina musika munduan oso zaila da jende berriarekin, barkatu kontrakoa, jende berdinarekin talde bat urte askotan mantentzea. Jendeak bere bizitza egiten du, eta askotan bere bizitza horietan aldaketa daude, eta orduan beharrezkoa da jende berria sartzea, baina egia da hemen beti saiatu izan garela Sebasek esaten duen izaera hori mantentzen. Eta orduan, ni sartu nintzenean ere hori transmitutu zitzaidan, hortan saiatu izan naiz beti egoten, eta orain ere jende berria sartu denean gu egonda, hori transmititzen saiatu izan gara beti. Orduan, naiz eta gauza berriak egin, errepertorio aldatu, ez da inbeste aldatzen. Nik uste mantentzen dela beti taldea zer den, erromeri talde bada, bere aldaketa batzukin, baino beti hola mantendu dugu, eta ez da inbeste aldatzen, orokorrean. Igual ere, erran bezala ez dakit, ohituak gaudelako zerromeri talde batean, igual ere jende gaztea ikustea, eta ez adin gehiago duen jendea, ez azkenean normalean ordu txikitan jotzen duzue, igual ere, ez igual gaztetasun horrek ere ematen dio posibilitatea hori egiteko edo ez dakit. Bai, nik uste hori nabaritzen dela, ez? Azkenean ez da bizi hain erreza. Gauetan lan egitea, ordu txiketan, herritako jaietan, juerga giro batean, naiztaku juergan ez egon hor dago eta urte askotan hortan mantentzea nik uste ez dela erraza. Esfortzu hori hemen ondokoak egiten du, baina jende asko ez da gai hori egiteko. Orduan, kostatzen da.
Eta normala da nik uste jende gaztea sartzea. Baina bueno, egin daiteke ere bai, begira. Bai. Zu gaztea zara ez, imaginatzut ere hasi zinenean ere, orain baino erreixako igual eramaten zenitula. Bai, izan liteke, gero ohitura ere nabari da. Nik uste sartu baino lehen pentsatzen duzu izango dela modu batera, sartzen zara, ikusten duzu, nik uste orokorrean sentsazio izaten dela, lehen uste genuena baino gogorragoa dela, dirudiena baino ordu gehiago pasatzen ditugu hemen, entsaioak, boloen egunean bertan ere ematen ditugu dirudiena baino ordu gehiago, ordu txikitan jotzeak asko nekatzen du eta hori nabari da. Sartzen zarenean, uste zenuena niri behintzat hola gertatu zitzaidan eta orokorrean ikuste sentsazio antzekoa izaten dugula, uste zenuena baino gogorragoa da. Orduan, hasiera baten egia da gaztetasunak ematen dizula igual ere energia hori hortan mantentzeko, baina urteak pasata ere ohitura hori eskertzen da. Badakizu zer dagoen eta badakizu zeintzuk diren ere puntu zailenak. Orduan ongi dator ere bai. Entsaioak erran duzu, nik bere momentuan galdetu nuenean, ea elkarrizketa hau egiteko aukera zegoen, erran nuen, egiten aldugu entsaiatzen duzuen egun batean, entsaiatzen baldin baduzue. Eta ez da bakarrik bertzetadere batekin ere galdetu izan dut, ze haunitzutan ez dakit, uste da igual akaso ez, erromeri talde batek ez duela ensaiatzen, ez, beti dagoelako ez igual kanta berdina giotzen, baina ensaiatzen duzue. Bai. Dizuzuk esan. Gainera asko, jo, Claro, baditugu lan asko atzean, Claro, zuek ikusten duzue, hori, dantzak eta arratsaldean edo gauean, baina, claro, badago lan handia atzean. Eta orain ja, hasten garenean ja denboraldiarekin, ja ez dugu ensaiatzen lainbeste. Baina hasteko, hasi baino lehen ensaio asko egin behar ditugu. Materiala berreskuratu eta badago lan asko eta jendeak ez du ikusten hainbeste gauzak, baina baditu, Bai. Normalean ere saiatzen gara denboraldi bakoitzean zuzenekoa pizkatxo bat aldatzen, naiz eta azkenean hainbeste ordu jota jarraian abesti asko urtero errepikatzen dira, oso zaila delako 80, 85, 90 abesti berri ateratzea. Esango nuke igual ezinezkoa dela inkluso. Baina beti urtero saiatzen gara errepertorioan gauza berriak sartzen, gure show hortan ere gauzak aldatzen. Hortzeko 5 ordu? Claro. Abestiak, naiz eta abesti berdina jo batzutan ahazten dira eta gogoratzea ere ez dator gaizki, horregatik gelditzen dugu ere denboraldia, esaten dugulako. Eta berria badago ere, hori da. Prestatu dugu berarentzat, dena. Bai, horrekin, zuk esan duzunarekin lotuta jende berria sartzearena hor dago ere, bai. Jende berria sartzen da, berritasun hori eta gaztetasun hori ematen du, baino horrek ekartzen du ere bai entsaioak egitea. Pertsona horiek abestiak ikasteko entsaioak egin behar dira. Eta normalean astero egiten ditugu. Zuen errepertorio zabala dela errango du nuke. Jotak, porrusalda, jauziak, baita ere punk eta roka horre sartzeko aukera izaten duzue. Ez dakit, ze irizpideren arabera osatzen duzuen saioak? Nik uste izaten dela kombinazio bat pixkat, erromeri izaera hori galdu gabe, hau da, trikitixa presente gotea orokorrean, eta hasiera batetik erromeria bat zertzen, eta gaur egun ere olako erromeriak oraindik existitzen direla jakindare, hori mantendu nahi izan da, momentuko gaztetasunari ere erantzun bat emateko posible dugun errepertorioa. Momentuan igual ateratzen diren abesti berriak begiratu eta jendeari gustatzen baldin bazaizkio ere jotzen saiatzen gara. Gero askotan denboraldi batean jende asko etortzen da, jo abesti hau edo jo bestea, eta orduan guk apuntatzen ditugu izan dago. Begira, abesti hau askotan eskatu digute, saiatuko gara ateratzen eta hurrengo urtera begira ateratzen. Baino... Eta gero montatzen gara lekuren arabera ere. Ez da gauza bera
jotzea auzo bat, Iruñeko auzo batean edo herri batean. Orduan, agian herritan nahi dituzte popular, dantzaldiak eta halako gauzak, eta gero auzoan eta gauean gazteak nahi dute gaina, rock and rolla, punk edo moderna. Bai ez, imaginatzen dut, erranen dugu sarrigunen gaudela elkarrezketa hau egiten, gaur hemen jotzen duzuelakoz. Imaginatzut, hemen joko duzuen errepertorioa ez dela izanen berdina edozein lekutako herri batean joko duzuena, ez? Leku bakoitzak baditu bere izaera edo ez dakit. Hemen gaur, bai, Sarriguren da auzo herri bat, jende gaztea, baina gero da ordutegia ere. Arratsaldean jotzeko, agian ez da dena kaina. Agian dantzak ere. Bai, azkenean ere ordutegiak egiten du ere entzulen adina aldatzea. Askotan pentsatzen dugu igual arratsaldean izan da aurrak ere bai egongo direla, orduan saiatzen gara ere aurrentzako abestiak egiten, baina bai, eta lekua ordutegia batez ere izaten da gehien kontuan eukitzen duguna. Eta giroa. Bai. Errango nuke zuen identitatearen ardatz bat trikitixa dela? Ez dakiz ze funtzio betetzen duen trikitixak zuen taldean? Nik uste dela, hasieratik erromeri bat bezala azaldu zela, bi trikita pandero bat, ez ziren? Eta orduan horregon dela beti ardatza. Beti trikitixan inguruko errepertorioa, eta gutxinaka modernizatzen joan da, abesti berriak sartzen ditu, abesti asko trikitixa berez ez dutenak, baino guk trikitixa sartzen diogu, eta nik uste hor dagoela koska batez ere. Beti txapa ematen. Txapa. Bai, oso astuna naiz bai. Baina bai, nik uste hor ere dagoela, trikitixa bisibilizatzea ere bai, gaur egun gero eta garrantzitsuagoa dela, abesti tradizionalagoak gaur egun ere gero eta garrantzitsuagoa ikusten dugula, gutxinaka badirudielako gaurko gizartean galtzen ari direla, eta nik uste hor ere sartzen dugula guk pixkat eskua, ez? Abesti tradizionalak, trikitixakoak, erromerikoak, eta gero, modernoak, eramaten ditugu gure terrenora. Eta hizkuntza? Eta hizkuntza ere, bai, klaro, hor bai. Zure kasuan, ez dakit, musika estiloa askotako bertsoak egiten dituzue. Ez dakit zure kasuan trikitixara sartzea, kantu horiek, partitura ateratzea, ez dakit, erronka den zuretzat honitzetan? Bai, nik uste erronka hori ikasi talde osoarena izaten dela, ez? Nola hartu trikitixa ez duen abesti bat eta trikitixara moldatu. Azkenean ni naiz taldekide bat gehiago eta esaten dugunaren arabera nik egiten ditut gauzak, baina hor dago batzutan zaila da, eta inkluso dago oso gutxi, baina abestiren bat nik ez dudana jotzen trikiarekin, azkenean dagolako hain urruti hortik zaila dela trikia sartzea. Baina, orokorrean nahiko zorrotzak gara horrekin, Osea, 80 piko abestitik nik uste trikirik gabe zer egongo dira. 3-4. Zaila da, baina, azkenean ere estilo guztitan dago ardatz nahiko antzekoa, eta jotzen baldin badugu normalean izaten da trikia sartu daitekelako. Bez? Bai. Berak sartuko lituzke kanta osoa, kanta guztietan, baina baina eske da gure estiloa, beti trikitixarekin da, niretzat da instrumento importantena taldean. Eske beste taldeak ja badituzte gitarra, basua, baina gure grazia da trikitixa. Bai, azkenean erromeri talde bat da, hola definitzen da, eta erromeri talde batean trikitixa dago, ez? Bestela, beste talde bat gehiago, orkesta edo ez dakizte izango. Bai, ez, zure galtzen entzun, ze igual akaso baixoarekin edo gitarra batekin errexago egiten zaidalakoz ez kanta bat ateratzea, ez badago partitura, mino trikitixak ez bere soinu bastante propioa
du eta ez daude kanta guztiak horretara oinarrituak, horretik galdetzen dizun akaso igual zuretzako erronka handiago zela, ez dago lakoz presidente bat hori ateratzek. Bai, igual batez ere, zenbat eta urrutiago egon trikiaren errepertoriotik, geroz eta zailagoa izaten da. Batez ere harmoniengatik, igual momenturen batean egoten da modulazio bat, tono aldatu eta trikiarentzako hori ja izaten da arazoa. Akorde batzuk hortikan, trikia da instrumentu bat oso polita, baina ere bere mugak dituena, eta batzutan akorderen bat horre eskapatzen zaita, honek esaten dite, nota hauek, eta ni, bale. Baina, alde horretatik nahiko ongi moldatzen gara, eta nik uste ditu garela ere bai, urte asko dira. Sarritan, kanta herrikoiak erritmo aldatzen dituzue. Ez dakit zer bilatzen duzuen moldaketa horiekin? Martxa gehiago. Normalean, aldatzen dugu erritmoak mantxutik... Mantxutik azkarrera. Bai. Orda, animazio. Bai, nik uste hori eta Sebasek lehen aipatu duena gure... Nola esatea? Zuen identitatea. Bai, gure identitatea mantentzea ez, gu nahiko rockeroak, punkiak izan gara beti, eta hor saiatzen gara beti sartzen pixkat eskua. Baldin bada, baditugu balsak eta ere bai, eta besti herrikoi batzuk ere igual ez ditugu hainbeste aldatzen, baina, nik uste bai, bi gauza horiek, identitate hori mantentzea eta gero, giroaren arabera kaina pizka sartzea ere bai, giroak hala eskatzen duelako. Eta publikoak nola erreazionatzen du horrelako moldaketei? Normalean ongi, bai. Bai, nik uste ja ohitu direla. Badakite kantak horrela, Bai, batzutan pentsatzen dugu gure kasi bertsio hori ja badakitela eta listo, eta ez du inoiz inongo arazorik eduki horrekin, ez dut uste ere arazorik egon behar denik, azkenean kanta guztiek eta batez ere kanta herrikoiak dituzte 11.000 bertsio eta zergatik ez. Sacrilegioa dela, Zergatik ez beste bat, hor sartzen dugu, trikiak 1000 modutan jotzen ditu bere abestiak, errepertorioak, kanta herrikoiak jotzeko ere bakoitzak bere moduak ditu, orduan nik uste horrez dagoela inongo... Azkenean, gure asmoa da trikitixaren munduan zabaltzea. Orduan, egiten duguna da musika zabaltzeko, gure musika eta gure hizkuntza zabaltzeko. Orduan, nik ez dut arazorik halako gauzak egiteko, pensatzen dut ona dela. Gaua goiza bihurtu da, iratzar gailua jarri biharamunean berriz, honek ez baitu etenik. Akorde eta melodiak hartuta, patxara moti askuan badaztada, zena toki berria da aurrean. Lazabitita egun hobela, guban gaua goiza bihurtuko baldan berriz, hau hasi baino ez da oraindik. Herri auzo barrandaz barranda,
geratuko dira. Udako gau beroetan eromena gazkatuta guazen berriro gurera. Akordita melodiak hartuta, patxaran botin eskua badaz bada, ez dira toki berria dago aurrean. Laza beteta egongo delako gau hau ez da bihurtuko alda berriz, hau hasi baino ez da oraindik. Eri auzo, barrandaz barranda, musikarekin beti maitatzen, da borrokan zu emango da irriak betiko gure musikan, horregatik mila esker eta musu batzuentzat. Eri auzo, barrandaz barranda, musikarekin beti maitatzen, da borrokan zu emango da irriak betiko gure musikan, horregatik mila esker eta musu batzuentzat. Auzo, barrandaz barranda, musikarekin beti maitatzen, da borrokan zu emango da irriak betiko gure musikan, horregatik mila esker eta musu batzuentzat. Ez dakit, hau pixkot igual gehiagi bustitzea da, baina ez dakit zein den zuen publiko motarik gogokoena, plaza handi bat, herriki bat, ospakizun bereixiren bat. Nik uste hori pertsonala dela, eta igual berak eta nik ez dugula berdina esaten. Niretzako, ez dakit, nik uste ez dela ere gauza konkretu bat, baizik eta publiko mota konkretu bat. Zu zaudenean eszenatoki gainean gozatzen ikusten duzun publiko bat, erantzuten duena, nahiz eta jende asko ez izan edo plaza oso handi bat ez izan, nik asko gozatzen dut, azpikoek gozatzen dutela ikusten dudanean. Bez? Bai. Claro, jotzen dugunean arratsaldean, niretzat da superpolita aurra asko plazan ikusten eta dantzatzen, da polita. Eta gero gauean, gazteekin, da kontzertu bezala, sentitzen naiz Rolling Stone. Bai, eta gero, Ez que momentu bakoitza baditu bere gauzak. Politak dira, arratsaldeak, politak dira gauak ere. Bai, San Fermin batzuk igual ere bai, Oreka badute behar dugu, bere gauza, baina bakoitzak bere modura badu bere edertasuna, nik uste. Ez dakit tokatu zaizuen ozbait, normalean ez erromeri talde bati horrelako gauza gertatzen zaizkiolako zez, herri batera joan eta plazan egon, eta zueri ikusten 10 pertsona egon, ez dakit gertatu zaizuen horrelako zerbait, eta gertatu baldin bazaizue, nola ateratzen da kontzertu hori edo bolo hori aurrera? Gertatu izan zaigu nik uste ez egotea ez da pertsona bat ere, ez? Nik uste gertatu zaigula denetarik. Uste genuena baino jende gehiago eta uste genuena baino jende gutxiago inorrez egotera inkluso. Eta nik uste... Gustora badaude, Bai. Gustora baldin badaude, nik superondo pasatzen zait. Nik uste oraintxe bertan daukat bakarrik gogoratzen dut herri batean gertatu zitzaigula esan zigutela inkluso nahi baduzu lehenago amaituz ez dago inor ja eta jendea dago nekatuta eta nahi dute etxera joan. Orduan nahi baduzue amaitu lehenago. Baina normalean kontzertua ematen dugu eta normalean beti barran norbait dago, orduan barrako entzat jotzen dugu eta listo. Batzutan izaten da ez da polita, ez? Entsaio bat bezala, herri batean, bai, momentuaren arabera. Ere batzutan izaten da zaila, ez dugu gezurra esango, azkenean inorentzako jotzea, ikusten duzula igual inkluso daudenak ez daudela hainbeste disfrutatzen, eta zuk, esaten duzu,
bueno, pues nire oean ere gustora egongo nintzateke, baina, bueno, denetarik eduki dugu bai. Zein izan da zuen kontzerturik bereziena edo hor duzuena buruan berexia dena zuentzat? Ez dakit baduzuen baten bat hor. Bastia, zuk egin Bat aukeratzea zaila da. Badaude asko, Baina, Zuen kasuan bi utziko dizkizuet, bi aukeratzen. bi. Pues begira, pandemia eta gero, lehenbizikoa zen lesakan. Eta niretzat zen super berezia. Izan zen berezia. Berriro ikustea txaketak erdian eta jendea dantzatzen, eta zen ukigarria niretzat. Eta gero, pues, ez dakit. Eske badaude asko, esaten badut bat, gero bestea zer. Baina Sanferminetakoak dira Iruñeko Sanferminak, Lesakak ez. Lesakakoak ez. Bai, nik uste Sanferminak Iruñekoak izan da, bai, izaten dira. Baina gero, Zailak dira ere bai, Bai. Gero auzoan, eske zaila, bai, venga, Sanferminetakoak. Eta gero, pandemia eta gero, lesakakoa. Zure kasuan? Nahiko ados nago. Hasiera baten ez dut pentsatu hortan, baina egia da pandemiaren ostean batean beste kontzertu bat jotzea izan zela nahiko potentea, ez? Ez zenik hilako ere noiz izango zen urrengoa eta oso potentea izan zen. Eta gero bai, nik uste Sanferminetan jotzea, naiz eta batzutan kotxea barrura sartzea ez dakiz zer deskargatuta izaten den nahiko jaleo, baina kontzertua como tal oso polita. Ez, baina kontzertua oso polita izaten da. Eta gero bai, pues, gertuko auzoetan egia da asko gozatzen dugula, askotan ere gure ezagunak daudelako, eta, baina, bueno, lehen esan dugun bezala, bakoitzak bere samurtasuna dauka, ondo da. Lehenago erran duzu, 80 piko kanta daudela hor zuen buruetan hor sonatzen. Ez dakit saio bakoitzeko aldatzen duzuen errepertorio hori, adinaren arabera edo joatzen zareten lekuaren arabera hori ere aldatzen joaten den zuen eskema hori, edo ez dakit nola moldatzen zareten bagiroaren arabera edo eskariaren arabera. Esan duzuna bai, eta baino egia da daukagula eskema moduko bat. Adibidez guk orain daukagu gauerako errepertorio bat, arratsalderako errepertorio bat, eta gero lekuaren arabera batzutan aldatzen dugu abestiren bat, sartu gaur adibidez egin dugu moldaketa txiki bat, delako justu arratsaldeko 2 orduko bat, baino Iruñeko auzo batean jaiak dira, segurazki jende gaztea egongo da naiz eta arratsaldeko 8etan izan jende asko etortzen dara juerga modura, orduan egiten dugu moldaketa bat, bai, ordutegiaren arabera, baditugu ez dakitzen bat abesti, badakigu batzuk funtzionatzen dutela hobeto arratsaldean eta beste batzuk gauean, eta horren arabera aldatzen dugu. Baina egia da eskema bat badugula ere bai, askotan errepikatzen dira. Badaude abesti kontukeretu batzuk kontzertu guztietan jotzen ditugunak. Azken aldian abeslari berriarekin hasi zarete? Ez dakit zer nolako aldaketak ekarri dituen horrek eta nolako esperientzia izaten ari da aldaketa hori? Hombre, abeslari bat aldatzea izaten da nahiko zaila, baina egia da aldaketa asko egoten direla taldean, orduan beti bezala. Sartzen den pertsona horrek ikasi behar du errepertorio guztia, ez dela bat ere erraza, lan desente dauka, hori hor aipatu beharra da, eta gero horrek ekartzen duela, lehen esan dugun moduan, entsaio asko egitea, azkenean ohitu behar da, eta hori, hainbesteko errepertorioa izan da, entsaio asko, hori fijo. Eta gero bera ere girora moldatu behar da. Moldatu behar gara. Bai, hori da. Baina, bueno, beste alde batetik ere polita da jende berria sartzea, eta berak bere ikuspuntua sartzen du ere bai, eta bere itxura edo bere estiloa, bai. Orduan, guretzako ongi zaila izaten da alde horretatik, baino polita ere da. Eta, beti ere egia da saiatzen garela gertuko jendearekin ibiltzen gara. Oso normalean
nahiago dugu ezagutzen dugun jendea sartzea eta gertuko jendea, guretzako jende ona dena sartzea, jende musikalki super ona... Nahiago dugun lagunak. Bai, lagunak baldin badira, hobe. Lagunak gara. Hoi da. Orduan, taldeko izaera ere. Hurrengo kontzertutan ikusiko da. Aber ze moduz moldatzen den bera ere, bai, berak badu papel nahiko gogorra eta ez da batere erraza hemen sartzea, orduan ikusiko da, baina bueno, beti konfiantza. Azkenean zuek hor zaudete ez, baina atzean zaudete berak ematen du arpegia ez, igual akaso marroia gehiago beretzat. Bai, badu bere gauza, abeslari moduan sartzea ez da batere erreza eta hori jakin barra da, eta bueno, justo Arkaitzek badu esperientzia de xentere talde baten, baina egia da Romeri baten ez dela egon eta ez dela berdina, orduan egin behar da bera ere bai. Gu saiatzen gara beti laguntzen, baina aurpegia izatea ez da erraza, letra guztiak jakitea ez da erraza, nahiz eta ora tril badaukagun pixkat salbatzen, saiatzen ideia da orokorren dena buruz egitea eta ez da batere erraza, hori egia da. Nik errango nuke ez dela bat ere erreixa, 80 piko kanta hor buruan bueltaka izatea ez. Ez abesten duenantzat, ez zuentzat, niretzako ikararrezko marroia. Probatu. Ni eta musika, nik hori aizpari utzi nion aspaldi, eta nik hor utzi nuen alde batera. Ez da erraza, oiten zara ere, bai, guztia bezala ez, azkenen musikariok, gero egia da abesti asko antzekoak izaten direla, abesti batetik bestera igual ez daude inbeste aldaketa, eta betiko ohitzen zara, eta ikasten duzu, dena bezala. Azkenean nahi gabe ja badaki. Bai. Badaki asko. Eske kanta asko popularrak dira orduan. Bai, claro. Baina nahi gabe ja badakizu zerbait. Abesti herrikoiak jotzearen alde ona, ez? Sartzen dena normalean egin handi bat ezagutzen dituela ja. Orduan, bueno, bere alde... Gainera, halako musikariekin, Bai, errazten diogu dena, bueno. Abeslari alde batera utzita, ez dakit, musikariak aldatzen joan direnean ere nabaritu duzuen aldaketa bat zuen soinuan. Azkenean, bakotxak bere estiloa duela errango dugu, bai gero ere erromeritate baten sartu garra dela ez, baina bueno, ez dakit ez, bateria bat aldatzen baldin bada eta bertze estilo batetik baldin badator, igual bere kutsuak sartzen ditu, baju bat etortzen bada berria, bere, ez dakit, horretan ere aldatzen joan den poliki soinua. Niretzat aldaketak izan dira, ematen du pelota egiten duela, baina aldaketak izan dira hobetzeko. Eske gero eta hobeto entzuten dut taldea. Gainera orain etorri direnak berriak badakite asko. Nik baino gehiago badakite. Eta super ondo jotzen dute, eta niretzat gara eta gogorrak dira aldaketak, baina egia esan hobetzeko beti. Bai, eta gero soinu aldetik esan duzuna, bai, nabaritzen da, baina, bueno, bakoitzak bere estiloa dauka, eta gero, nahiz eta estiloa aldatu ez, bueno, polita da, bere modura, bakoitzak jotzen du bere modura, eta listo, ez? Soinuan daude aldaketak, baina, estiloa mantentzen den bitartean, ez? Ez dugu eskatzen horrela izan behar da kanta hau. Nahiko punkiak gara, oza... Bai, ordan bakoitzak egiten du iaia nahi duena. Bai, zu sartzen zara taldera, ikasi behar duzu estruktura eta dena, zukuk esaten dizugu nola dena bestia, baina gero bakoitzak bere modura jotzen du, eta... Horrexagatik daude orkestak. Karo, ez da berdina. Zeintzuk dire zuen datozen hilabeteretako erronkak? Bizirauta. Orain heldu da zuen denboraldi potentzia? Bai, hasi ginen pare bat kontzertukin, bain maiatzen ez dugu hainbesteko lanik euki, eta guain hemendik aurrea baditugu nik uste ez bada astebururo, kasi astebururo. Erronka nik uste batez ere dela alik eta kontzertu
politenak egitea, guk disfrutatzea eta jendeak disfrutatzea. Ez dago ere gehiago. Ez dugu gehiagorik nahi, Nire kasuan adibidez, kontzertu politeak egitea eta ongi pasatzea. Bai. Da nire erronka. Beti musikarekin, jende berria ezagutzea, kontzertu politak egitea. Bai, begiranik. Jazta. Aipatzearren, eta delako orokorrean beti ibili garen borroka bat, ez da ere talde bezala erronka bat musikala, baina egia da beti izaten dela erronka bat ere orokorrean kondizio honetan jotzea eta jendeak ulertzea naiz eta asko disfrutatzen dugun eta hau kultura eta artea dela ere lanbide bat dela. Orduan eta hor ere sufrimendu badagola, lan asko dagoela atzean, eta hori ere nik uste sartuko nukela erronka baten. Orokorren kondizio honetan egotea, eta eszenatoki homologatuetan edo behintzat ez izatea arriskutsua guretzat, jendea karrera ona eukitzea, gurekin trato ona, hori ere izaten da erronka bat batzuetan, eta hor, aipatzearren ere ongi dagoela era pixkat, batzuetan aipatzea. Artaren betiko kontua, ez? Hori da, bai. Lantegian joteko astean zehar, badituzte, nola esaten da? Sindikatua? Sindikatua ez. Erran erderaz nahi baduzu. Riesgos laborales. Riesgos laborales. Baina, guretzat, joaten garenean herri batera, batean, eszenatoki metro, iaia 2 metro, eskailerari gabe. Eta, nik ez naiz igo, Nik. Bai. Eta, badaude, ez asko, baina badaude, bai. Ez da, leku askotan oso harrera ona eukitzen dugu, leku askotan oso harrera ona eukitzen dugu, eta ez da betiko kontu bat, baina egia da, uste dugula ere ongi dagoela aipatzea. Ze batzutan hori ere ez da ikusten, eta badaude leku batzuk igual ez dienak gain ongi portatzen. Eta ez da publikoa bakarrik, orduan, hortxe, uste du. Ez dakit talde moduan ze amets dituzuen oraindik betetzeko? Baina ez gara talde. Da talde lagunak gara, baina musikalki gauzak esaten, gure ametsa, nik horrela mantentzea. Lagunen artean, taldeko lagunen artean, herriko lagunen artean ere beti, da nire asmoa, nire erronka, ametsa. Bai. Ez dakit badagoen plazaren bat oraindik ukitu ez duzuena eta hor duzuena beti erraten, leku honetatik deitzen gaituzten, gustatuko zitzaigulako ze bertan jotzea. Zu? Si bote pronto ez dakit, herri askotan egon gara. Lesakako Sanferminetan. Ez dugu jo? Bai. Ez dugu jo inoiz? Mira. Karo, bai, egia da. Ni egon naiz, baina beste talde batekin. Mira, Lesakako Sanferminetan adibidez ez gara inoiz egon. Eta polita izan liteke. Baino... Eta gero... Akaso hor aldatuko zenuten, arat joaten baldin bazineten, igual akaso aldatuko zenuten gero lehenago egin dizueten galdera kontzertu gogokoena? Ez dut. Ez dakigu, depende. Bazpare, deitzen badima dute, ikusi barko litzateke. Osatu esaldi hau. Trikitens, ez dira bakarrik dantzatzerako baizik eta. Ongi pasatzeko, disfrutatzeko, tanik, filosofiatzeko pixkat, hausnartzeko, euskal kultura mantentzeko, erromeria, trikia, ere, euskal kulturaren gogor bat bezala ere mantentzeko, baditu gauza asko, hor, ongi pasatzeko bai, baina, bere
bere gauza badure bai. Hizkuntza mantentzeko, Eta ikuslei, ze espero dezakete zuen gatik udako plaza batean? betikoa. Bai. Betikoa, disfrutatu, erromeri talde batek eta gu bezalako erromeri talde batek eskaintzen alduena, ongi pasatzea, eta listo, nik uste hor, bai, haiek esperoko dutena hori da, eta beharko luketena behintzat. Bai. Ados dago. Bai, Nik nire partetik behintzat ez dut kaldera gehiagokorik, ez dakit zuerik eratu zaizuen hor zerbait erraini duzuena, zerbaitaz hitz egin ez duguna. ez, uste dut ez. Uste dut, esan duguna ja, esan da dago, nik uste. Eskerrik asko zuri aukera hau ematagatik eta listo. Zuei onartzeatik elkarrezketa horrelako egoera batean. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.